Hasteko osagaiak erosi. Testu antolatzaileak. Kaixo, zer modu zaudete? Gaur, prozesu baten urratsak bereiziko dituzu. Gaur, bizkotxoa egingo dut. Hasteko, osagaiak erosi ditut. Jarraitzeko, dena nahastu dut eta bukatzeko labean sartu dut. Tatxan! Begira ze bizkotxo ederra! Bideo honetan sukaldariak kazetariari kokotxak egiteko prozesua azalduko dio. Zein da errezeta honen sekretua? Hasteko, kalitatezko kokotxak erostea. Bakailu kokotxak, ezta? Hori da, legatz kokotxak ere gozoak dira, baina guk bakailau kokotxak erabiltzen ditugu. Ados, beste sekreturik? Pazientzia, poliki-poliki egin behar dira. Prozesu baten urratsak ordenatzeko, testu antolatzaileak erabiltzen ditugu. Lehenengo urratsean, hasteko testu antolatzailea edo lehenengo erabiltzen dugu. Zein da sekretua? Hasteko. Kalitatezko kokotxak erostea. Hurrengo urratsa adierazteko, jarraitzeko. Adibidez, jarraitzeko, zartagina sutan jarriko dugu. Eta amaieran, bukatzeko edo amaitzeko. Bukatzeko, perrexila botako dugu. Prozesuaren hasieran zer jartzen dugu? Hasteko ala bukatzeko? Hasteko, kalitatezko kokotxak erosiko ditugu. Prozesuaren hurrengo urratsa adierazteko zer erabiltzen dugu? Hasteko ala jarraitzeko? Jarraitzeko, zartagina sutan jarriko dugu. Prozesuaren bukaeran zer jartzen dugu? Hasteko ala bukatzeko? Bukatzeko, perrexila botako dugu. Prozesu baten urratsak adierazteko, testu antolatzaile batzuk erabiltzen ditugu. Hasteko edo lehenengo, jarraitzeko eta bukatzeko edo amaitzeko. Segi aurrera eta laster arte!